Bai, ostaguna da aste xelebre honetan eta... Irabazten badezu, antzaude, Goya sariak. Tenemos ruleta. Jutentzea, ze esango zu? Sorpresa. Goya, al mejor actor revelación es para... Sorpresa. ¡Telmo Irureta! Pues vamos a vivir ahora un momento muy bonito y muy emocionante porque... Nosotros también existimos y porque nosotros también follamos. A ver, tengo un poco de caña. Emakume Master Cupeko arropa aurkeztu dute. Kolore, ehun eta diseinu berritzaileak dira nagusi. Gorria, zuria eta urdina nahastu dituzte. Pilotalarien gustokoak dira oso. Batez oso erosoa, ez? Probatu dugu eta politia, erosoa, ibiliga kanpoan pixka pelotatzen da oso gustoa, lasa da eta ondo ajustatzen. Pasan urtekoakin alderatute be, desberdina eta batez behi garrantzitsuena erosotasuna. 2023 denboraldia 7. urtea da Astoreren prakak eta kamisetak soinean lehiatzen direla. Arrasateko marka gainera aitzindaria izan zen emakumeentzako galtzak sortzen. Eta azkenien gure gorputzetara moldatutako kamisetakin eta bai prakakin batez be jolastu alizetie azkenien guretzako gozada da. Azkenien gu kantzara urtetan garenien eroso gure gugon eta azkenien gure gorputzetara ohitutako erropa behar duguz. Eta oso eskertute gauz Astoreri gu ganin da belako apostua. Bai, aurrera pasa handia, ez? Azkenen beti zion arazoi, mutian galtzakin, azkenen ez daude neskantzako prepatuta, ez? Eta etzian bateko modok, eta galtzauekin egia da asko lasaiago, guri ajustauta daude, eta ez da, aurrera pasa handia bada neskan pelota mundun. Emakume Master Cupeko binakako txapelketaren 7. edizioa abian da dagoeneko. Urtarrilaren 19 hasi zen, eta martxoaren 26an jokatuko dute finala. Hilabete baino gehiago gelditzen den honetan, jantzi berri ez gain pilotalariak ere txapelketa saritu dira. Jaia esan txapelketa azteko gogo askokin gabiltza, eta gogoakin azteko. Txapelketa oso gogorra nik uste dut, ez? Azkenien 4 bikote oso gogor gauz, edo zer pasalikela, azkenien liga formato bategaz bebai, ia zelan heltzen dan bebai jentea semifinaletara, orduen, azkenien baldintza asko egon aldiz, bi aste barru txapelketan sartzeko gogoakin. Aurten lehen aldiz inauterietan emakumen pilotaz gozatzeko aukera egongo da. A2 pilota elkarteak antolatuta emakumen binakako txapelketa nagusiaren final laurdena jokatuko baita Beotibar pilotalekuan. Partida zaldun eta bezperan otsailaren 18an izango da arratsaldeko 6etan. Olatzpeon Tolosako alkateak adierazi du partida horrek helburu duela nesken eskupilota bisibilizatzen laguntzea. Azken finean, berdintasunak lanildo ezberdinak ditu, kirola bada horietako bat, eta kirolaren barruan nola ez herri kirolak baita ere ez. Eta guri ibilbide hori egiten lagundu digu oraingo honetan A2 pilota klubak ez, eta guretzako bere biziko garrantzia dauka. Eskoz binakako txapelketa abenduaren 17an hasi zuten, eta ordutik 26 partida jokatu dira, eta ostiralean Zierberan erabakiko da behin betiko sailkapena. Alegia Tolosako final laurdenean zeintzuk lehiatuko diren. Pena da final laurdenetako kartela ezin osotara esan, oraindik sailkapena erabaki gabe daolako, eta horregatik Aldaregia Mendiburu eta Etxekolonia Mujika baizai daudela final laurden horietan, eta ostiralean gertatzen denen arabera kruze hori jakingo da zein izango den. Final erdiak Azpeitian eta Iruñan jokatuko dira eta final handia Zumarragan martxoaren 5ean izango da Beloki pilotalekuan. Partida horiek guztiak Hamaika Telebistan ikus ditzakezue Joko Zelaia saioan.
Oraindik ere badugu zertaz hitz egin Goya sariek ekarri gutenaren inguruan, izan ere badakizue, besteak beste, Telmo Irureta izan da saridun bat, aktore berri onenaren saria jaso baitu hain zuzen ere, eta berak esandakoak ikamika sortu du. ¡Telmo Irureta! Y gracias también a David, que es mi personaje, porque es un guiño al derecho a la sexualidad de las personas con discapacidad. Nosotros también existimos y porque nosotros también follamos. Brindemos hoy por un cine más inclusivo y con cuerpos de todo tipo. Anuntzioa castingakoa, aizian bila neska gazte bat eta mutil gaun palizadun mutil bat. Da orduan, nire jende ezaguna hori ikusita nitaz gogoratu zian, da bihari zioten, Telmo, igual te interesa. Pues claro, da orduan, apuntatu nintzen eta gero izan nun bideoiamada bat zuzenariakin eta kastineko neska batekin elkarrizketa moduko bat. Esan zen, arazorik izango zenuke Madridea etortzeko kastina egitea, nik ez jungo naiz, da jo nintzen. Da hori superatu nunean, albeste kastin bat jo nintzen, da hori, izan da pixkanaka, azkenean bat personajea nirea izango zela izan ziaten arte, da beste zubidoi bat. Eta zuk uste duzu orain Goya sarien izendapenarekin, ojala ematen badizu, izango zen la leche, baina horrekin irikiko zaizkitzu edo hortxe irikiko zaizkitzu, nik paso ematen dion nire buruari, ze politak izaten diran korte hauek. Galdetu nion, Telmori, irikiko zaizkitzu, ez zaizkitzu irikiko, esaten dugu erreza, ojala emango balizue ikusgarritasuna akaso gehiago izango da? Ateak irikitzea, bueno, baina ez iztea. Ez da broma, aktore onenaren saria, aktore berri onenarena. Hori ondo dago. Bai. Oso ondo eta kriston ardura. Ez da zer da, aktore berri onenarena. Oso guaia izango zan, nik uste, nominaguta egotia ja zure izena aipatzen da, oban ja badakite behintzat existitzen gala. Oan, igual, ja jakin ja, existitzen naizela, aukera gehiago dago, bestela baino. Hortxe ez da, berak esandakoak. Esan dugu, Ibai, ikamikak ikusgarritasuna, ez ikusgarritasuna, berak esan zuen, ez da, ze garrantzitsua dan, bota zuen diskurtso hortan, ze garrantzitsua dan ere, bereek ere ez direla ikustezinak, ez da, baina bota zituen beste gauza batzuk eta hor sortu da, saltza. Bai, izan ere hor, Twitterren txioren bat edo beste irakurri izan dut. Eztabaida da prostituzioa, edo, bintzat, mai gainean jarri duten gaia prostituzioa da eta justo kritikazi joan hortik, ez? Nolabait, Telmoren hitzak berreskuratuz, eta nola berak esan duen eskubidea dakatela aniztasun funtzionala duten pertsonek hori, foiatzeko edo txortan egiteko edo dena delakoa, eta justuki kritikan aipatzen zuten, bai, eskubidea bai, baina justuki pelikulan bere laguna den neska hortaz aprobetxatu egiten dela nolabait, ez? Eta hori badala prostituzioa edo behintzat bortxaketa kontzeptua ere txioietan aipatzen zuten. Nik ez dakit justuki Telmo dan honen erantzule edo jarri beharko genuken fokoa Telmoren hitz horietan. Ulertzen dut fokoa edo behintzat gaiak hartzen duen dimentsioa, ze bada nahiko gai konplexua, ez? Prostituzioaren gaia. Bueno, biak, esan edo, batetik prostituzioa eta bestetik aniztasun funtzionala duten pertsonen sexualitatea. Prostituzioarekin, ez dakit erori behar gehan, hain diskurtso simplifikatzeietan edo batzutan inkluso demagoak, ez? Oso konplexua da gaia eta justuki aurreko azaroan Tolosan udaleko berdintasun saietik antolatuta Amelia Tiganus eta Aurora Iturriozek parte hartu zuten solasaldi batean, bata da abolizionista eta bestea da nolabait sexu langileen lana edo lan baldintza horien duinduaren edo duintzaren aldekoa, ez?
Orduan, hortxe dago gaia eta beharrezkoa dira holako espazioak pixkat inguruan gehiago hitz egiteko, gehiago sakontzeko. Argi dago prostituzioaren dimentsio horretan guztian badagoela nolabaiteko esplotazio bat, emakumeena. Da, patriarkatu garen genero, botere harremanen horren ondorioz eratorritako lana, historian zehar egon dana. Baina, hor ere, sexu langileen egoerak oso anitzak dira. Ezin dugu nolabait totalizatu edo esan emakume guztiak edo sexu langilea dien guztiak esplotazio saren menpe daudenik. Badaude emakume batzuk ere aukeratzen dutela lanbide gisa, badaude beste batzuk esplotazio sareetan ez daudenak, baina nolabait erabaki behar dutenak prostituitzea, behaien egoera ekonomikoagatik. Honekin esan edo behar degula irakurketa sakonago bat eta batez ere egiturazkoa, ez? Eta, justu Telmoren kasua ez da, ze gainera bere desira ez da heterosexuala. Eta honek ere beste galdera bat jartzen digu mahai gainean dela, prostituzioa hitz egiten dugunean eta hitz egiten dugunean emakumeen egoeraz, prostituzioa ere oso anitza da, kontsumitzaileen artean emakumeak eta gizona daude eta sexu langileen artean ere emakumeak eta gizonak. Orduan, nik uste dut erronketako bat momentuz, ze utopia da eta helmuga litzateke, ez? Hortzi mugan egon daitekela nolabait prostituzioaren abolizioa, baina bitartean sexu langileak diren horien lan baldintzak eta egoera prekario horiek nolabait duintzeko neurriak beharrezkoa ditugula eta gero-gerokoak, ez? Nik uste hor dagoela erronka. Eta horrekoan, pixkat nahiko nuke ere bai ekarri kamikazea katalean June Fernandezek aipatu zuena. Sexu lana edo prostituzioa abolitu bai, baina esplotazioaren logikapean dauden beste hainbat lan horiek ere debekatu beharko genituzke, akaso bai, ez dakit, hori ere interesgarria da, ze justuki prostituzioan emakume horiek dirua lortzen dute edo lan ordaindua da, baina badaude beste hainbat lan asko justuki ordainduak ez direnak eta emakume asko esplotatua daudena, ez? Orduan, honek behar du bere denbora. Alegia, meloia irikitzen hasten bagera, meloi handia dagoela horratzean eta ez dela orain agian Telmoren hitzen ondotikan atera den briznatxo hori, ez da? Baizik eta ondorio luzeak izan behar dituen gaia. Esan duzu gainera, Telmoren kasuan ona etorri zanean elkarrizketa egitera, ez da? Gero, batzutan esaten dira, oso gauza guk askotan esate du, kamera jarri beharko genuke, ez da? Ja ez gaudenean grabatzen. Eta zenbat gauza esaten diran, eta berak esatezun zenbat aldiz, ez da? Gai hori, ez da? Bere kasuan, ez da? Zuek badukazue sexu harremanik, baina badukazue, eta nik uste tortiz joala pixka bat berak esaten zuena, ez da? Ez prostituzioaren alde kontra edo apologia egitearen alde. Baizik eta esatea, guk ere badugu aukera, guk badugu desioa. Eta bizirik daudela, ezta? Eta bizirik daudela. Bestela ematen du objektu batzuk direla eta, zaindu egin behar dira, arreta bat eskaini, zerbitzu bat eman, baina hor, ezta? Eta batez ere, sexualitateaz gozatzeko eskubidea badute, zeinek asetuko du behar hori, ez? Osakidetzak, bestelako instituzioek, zeinek. Ni alare igerilekura jaurtiko naiz, gaizki esan da. Nik horraipatuko nukena, interesgarri ditu zait Goia sarien buelta honetan, zer nolako testu inguru, sozial, politikoan etorri diren sari emate hauek, hainbeste estreinu, zenbat euskaldun, eta euskaldun gehiago, eta bazeoan olako kontentzio moduko bat, desorekarik egonetze din, eta alako, aktore berri bati, alako laudorio sorta, etorri bartzuen, ez dakit kritika, edo, baten batek batez egitea. Horraino, ulergarriara izan daiteke, baina ez daukazue, nibintzat sensazioa. Eztabaida hauek berriak dira. Akaso, Espainiar estatuan bai, oraindik ere, gerra ostean bizi garelako, ezta? Esan nahi dut, ze ziur naiz, joan den mendeko 30. hamarkadan alako eztabaidak pil-pilan zeudela, baina hamarkada luzez, desagertuta izan dira estatu batuetan bai, beste toki batzutan akaso ere bai, eta horren bapatean lehertzen ari zaizkigu, nolabait berriz ere, eta prostituziaren auzia,
esplotatutako lan guztiak abolitu, ez zeintzuk diren baldintza duinak, nun dauden marra gorriak. Bueno, garbi dagoena da, katoliko apostolikoak izaten segitzen dugula. Eta orduan badagoela beti baten bat seinalatzen ibiltzen dena, hau ondo dago, hau ez dago ondo, ni ongia naiz eta zu gaizkia, ez? Orduan, pixka bat eztabaida moral hortatik pixka bat ihes egiten ere eta zinemak hori ekartzen digu. Bueno, tira, izue, akaso aipatu izan dira, zinemagile ezagunak urtetan goraipatuak izan direnak eta gero, bueno, bestelako zerbait utzi dutenak. Baina, bere ekarpenare egingo zuen polemikarako izan bada ere. Orduan, beraz, zinemak zorionez, oraindik ere, askatasun leiho batzuk eskaintzen dizkigu bere argilun guztiekin, baina hortxe. Azpimarratzekoa izan zen ere, atentzioa deitu zidan txio batek Twitterren asko izan ziren diskursoan botazutenak osasun publikoaren alde, besteak beste Saura oraintxe hilberri den alargunaren diskursoa, ez da, esan ez osasun publikoa behar dugula, dagokionari, bakoitzak ulertzezan nahizu moduan, eta atzo, kasualidadez, Goiako kontu ofizialak jarri zuen eskerrik asko, enpresa pribatu baten izena eskerrik asko, ez dakize salud, babesa emateatikan sarien gala guztian eta gurekin lagun izateatek, eta jende hasi zen, broma da ez da, fake kontu bada, jajaja, zeona sartu jazu egia zen. Esan nahi dut, orduan hor dagoen moral doblea, ez da, Jeni? Etengabe. Dagoen Hori galdera trampa da, Bai, ikusi dut, Jeni galdera trampa. Nik hori ez du jakin, ez dut, egiz esan Goiak bai egon nintzela ikusten eta de hecho, Telmok irabazi manien mesu bat bialdu notzon zoriontzen. Eta, baina nik hori ez dut ikusi, baina bada, apurtzu ez dakit. Baina hori Shakirarekin eta pasa da, erlojuak, automarka, esan nahi dut, gaur egun markak zai daude eta sare sozialak ere hori dira, ezta? Marketingaren azken oihua zein da, hildako bat, zakit omentzeko hitz batzuk eta esan, bai, gure aipamena zen hori. Eski ja dena garritzen da marketing hemen. Dena. Hasi marketinga pentsatzen honeako. Bai, bueno, a ber, pentsatza da ja badago. Bai, egiten du. Hombre, ez, egiten du kristona. Sare arduraduna Jeni da, beraz, ez pentsa. Horretan buru belarri aritzen da, alden einean. Hashtag Jeni. Azken gauzatxo bat, pizkat gaiarekin bukatzeko, hor, importantea da jakitea, prostitutak antolatuak daudela, kolektibo badala, ikuspegi feministatik ere irakurketak egiteko kapazak direla eta kapazak aipatzen dut justuki askotan diskurtso hauek ere badirelako oso paternalistak eta agentzia daukaten prostituta horiek infantilizatu egiten dituztelako. Orduan, guazen entzutera prostituten ahotsa eta hori aintzat hartzea bintzat. Guazen entzutera. Hasi, deklaro. Gasteizen 1679 urtean dagoeneko inauteriak ospatzen ziren, hala dio Crónicas del Viejo Carnaval Vitoriano lanak. Jesus Eskainok jaso zituen azken 2 mendeotan Arabako hiriburuetako inauterien zehetasunak, nola ospatzen ziren, zeintzuk ziren abesten zituzten abestiak. Beraz, Gasteizen inauterietako tradizioa antzinatik datorrela esan dezakegu. Izan ere, oraindik garai horretan sortu ziren bertsoak abesten dira margolariak hiriburura heltzean. 6 eguneko ospakizuna da, ostegun gizena da lehen eguna eta arratsaldean musika etzeko udal folklore akademiako eta Arabako abesbatzen federazioko aurabesbatzak protagonistak dira. Hirian barrena kantuan aritu ohi dira, mozorrotuta, eta bukatzeko abesbatza guztiek batera kantatzen dute plaza berrian. Hurrengo egunean, ostiralean, Indarra Euskal Kultur Elkarteak hirigune historikoko eta erdialdeko kaleak girotzen ditu. Eta larunbata da egun nagusia. Jardunaldi esanguratsuena eguerdian da. Margolariak ezagunak diren bertsoak lagunduta tren geltokira iristen dira. Ondoren Arka plazara abiatzen dira kale gira batean. Arratsaldean konpartzen eta karrozen desfileak Gasteiz zeharkatzen du eta gau dantzaldia antolatzen da plaza berrian. Igande goizean konpartzen desfilea berriz egiten dute eta egun osoa irauten du jai giroak. Nahiko gaztea gara, hasi zen konpartza 2018an.
Mozorroa zientzilari soratuta izango da. Eta karroza da el secreto mejor guardado gure konpartzan, ez dakit nola izango dan. Bakarrik karroza taldea dakite nola izango diren. Sorpresa bat izango da. Bale, gure konpartzan talde batzuk daude. Eta talde bat da dantza taldea. Haiek elkartzen dira astero, denan artean aukeratzen dituzte abestiak, eta gero asmatzen dituzte dantzak. Eta gero erakusten digute beste hori. Baina, guretzat ospetsuena izango da ziur, baina igual gure helburua ez da hori. Gure helburua da batez be disfrutatzea. Disfrutatzen bidean, mozorroa aukeratzen, diseinatzen, pentsatzen, dantzak egiten, dantzak erakusten, karroza egiten, eta gero desfile egunetan adarlo todo. Baina gure helburua da batez be hori. Eta gero bebai igual auzoan zareak indartzia, egitea, bide horretik igual. Azken eguna asteartea da, eta sardina erretzen da, eta hileta martza egiten dute. Horrekin amaiera ematen diete Gasteizko inauteriei. Aurten normaltasuna da lehenengo protagonista. Izan ere 2022an inauteriak bueltatu ziren, baina musukoak mozorroen atal bat izan ziren. Berriz aurpegiak margotuko ditugu. Gainera, 2023ko kartelak zerikusia du sardinaren erreketarekin. Paula Paezek egindako kartelak sardinaren bizatiak bilatzera gonbidatzen gaitu. Eta larun batean eta igandean 24 konpartza izango dira desfiletan. 6.433 lagunek parte hartuko dute. We are the songs you learn to sing. We are the sound of everything. Kaixo, Arimataldeko Paulen auztue eta gure azken abestia entzutera gonbidatzen zaituztet. Kea eta larruak du izena eta gure disko berriaren aurrerapen kantua da. Beraz, entzun eta gozatu.